Kaixegunon, Raquel Pascual naiz, Tolosaldean institutuan lan egitenet, informatikako irakaslea naiz. Eta ben aurkeztu behar dizuen proiektua, ba, bere izena aireatu da. Eta zehatik aireatu, ba, bueno, azkenean ataria irratiaren bitartez, ba, gure informatikako ikaslek aireatzen dituztelako teknologia berriei buruzko albisteak. Bai, hau egiten dugu astero-astero, irrati honetan dagoen, goizetan dagoen programa baten, pasaitza deitzen dana. Eta, bueno, honetarako gure ikaslek, hemen ikusten dan bezala, inbehar dutena da, lehenengo eta behin gustoko gai bat aukeratu, eta gero horri buruzko informazioa bilatu egiten dute, eta saioa planifikatu egiten dute, batzutan banaka egiten dute, batzutan taldeka, eta orduan, ba, bueno, planifikatu behar dute, bakoitzak zer esango du. Astelenetan podcasta grabatu iten de, eta astearteetan emititu iten da. Horretaz gain, web horrian zintzilikatu egiten dute, eta gero baita ere, sare sozialen bitartez, egiten duguna da podcast hori zabaldu. Komunitate osoa eskuragarri utziz. Bai? Alde baten, hemen ikusten dan bezala, ba, gai teknikoak jorratu behar dituzte, eta baita ere zeharkako gaitasun asko lantzen dituzte. Ba, sormena, ikasten ikastea, planifikazioa, komunikazioa, dudik gabe, eta beraiek ere ikusten dute, ba, astero-astero hori ari dira lantzen eta gutxika-gutxika betzen. Ze impacto ikusten dugu, ba, ikaslek oso motivatuta daude, zentzua handia aurkitzen diote proiektu honi, ikasten ari dira eta aldi berean eragiten ari dira. Bai? Ari dira gizartean beraien aportazioa edo aportatzen. Bai, konturatu egiten dira zeozer baliogarria daukatela aportatzeko. Eta hori guretzat oso importantea da. Zeren eta proiektu honetan beraiek adituak dira eta protagonistak dira eta mezu hori ematen dieu. Zuek ere ahaldezue aportatu gauzak baliogarriak daukazue eta gai zarete hori iteko. Orduan, azaltzen dute beraien profesionaltasuna, ardura eta konpromisoa. Eta dudik gabe, ze jasotzen dute? Errekonozimendua, balorazioa, segurtasuna, konfiantza, beraien autoirudia asko hobetzen da. Eta azkenik, eta importantena ahian, gizartean, ze rol nahi deu, ez? Gure ikaslek nahi dugu gizarteratzea rol aktibo batekin. Bai? Eta gizartean hain importantek diren balorekin. Elkarbizitza, elkartasuna eta elkarrekikotasuna. Bai? Azkenean gizartean herritartasun aktibo bat bultzatu nahi dugu. Eta proiektu hauen bitartez ikusten dugu oso era egokia dala hori bultzatzeko eta sustatzeko.